Feminismo, gaurko feminismoaren erronkak badira batzuk, bai? Alde batetik esan dezakegu, ba, olatu feminista edo feminismoaren arrakasta ikusi dugu azken urte hauetan, baina hori nora bideratzea eta ze bide hartuko duen hor hori bai dago jokoan. Orduan, bueno, ba, arrisku batzuk daude, alde batetik ba, feminismo liberalaren sarrera eta feminismo erradikal baten despolitizatzea, eta ikusten ari gara nola, ba, adibidez, instituzio batzuk, no? Bere ganatzen ari dira oso erraz feminismoa, eta gu beti susmoa dugu, ba, feminismoa oso deserosoa da. Orduan, ez bada bihurtzen baldin bada moda bat edo oso erosoa, hori susmoa sartzen zaigu. Orduan bai aldarrikatzen dugu eta hori erronka izango da, nola jarraitu eta nola benetan feminismo deseroso bat eraikitzea eta hori ere bai zertatzea, ikustea aldaketak, no? Ez bakarrik diskurtzoetan denok feminista o feminista garela, baizik eta hori neurrietan eta ekintza zuzenetan bai instituzio publikoetatik, bai gizarte bezala. Bueno, intersekzionalitatea nik uste bada tresna analitiko eta politikoa, bai? Alde batetik analitikoa, bueno, ba, sujetu edo emakume sujetu uniforme eta finkoa apurtu duelako, begirada zabaldu digu, bai? Izaten dugunean begirada da, emakume guztiok ez garela berdina, bai? Ba, zapalkuntza desberdinak gurutzatzen zaizkigu eta adibidez ba, posizio desberdinak okupatzen dugu. Ez da berdina euskaldun emakume zuri bat izatea, no? Edo ez da berdina ben egotea ba, emakume migratu ba, bat. Bai? Adibidez etxeko langilea dena. Oso esperientziak desberdinak ditugu, batzuk konpartitzen ditugu ba, emakumeok garelako, baina beste batzuk ez. Orduan, intersekzionalitatea analizia edo gure posizioa edo gure esperientziak analizitzarakoan begirada zabaltzen du eta konplejuago egiten du. Eta beste alde batetik nik uste dut jartzen du erdigunean ba, gure arteko desberdintasunak eta gure guk ditugun kontraesanak. Bai? Ze bai, bale, ba, emakumea izan da ba, zapalkuntza bat du, baina beste alde batetik ni ere posizio privilegio batzuk okupatzen ditut. Eta erantzunkizuna hartu behar dut bueno, hori aldatzeko. Bai? Eskulpatik, baizik eta zer egin dezakegu gu posizio privilegio horietatik. Gero baita ere, tresna politiko bat da, eta hori zer esan nahi du, ba, intersekzionalitateak gogoratu behar dugu Estatu Batuetan, ba, 60 eta 70 markadetan, hor mugimendu feminista, beltzak, txikanoak, haien borroketan hasi zen, naiz eta gero, bueno, intersekzionalitate hitza ba, 1969 urtean Kimberly Crenshaw baia izendatzea. Emakume beltza eta txikano hauek esaten zutena da hori, aldarrikatzen zen feminismo hori, no? Denok aizpa garela, esaten zuen, bueno, ba, denok ez gara berdin, eta gure desberdintasunak erdigunean jarri behar dugu, horrek ez du esan nahi aliantzak ezin ditugula egin. Baina guazen agenda komun bat egitera, gure desadostasunak erdigunean jarriz, gure desberdintasunak eta hori ekarriko ditu ba, gatazkak. Nik uste dut intersekzionalitatea eta gatazkak bide lagunak dira, eta hori bai daukagu ba, ikasteko, ezta? Nola kudeatu gatazkak, nola bideratu, nola azaleratu gure artean, eta intersekzionalitatea bada, bueno, ba, nik esaten dut, oraindik bidean gaudela, ezta? Ba, amets bat da, baina feminismo intersekzional baten bidean gaudela. Intersekzionalitatearen inguru asko idatzi da maila teoriko batean,
Baina ados nago, gero faltatzen zaigu nola txertatzea eta nola hori praktikan jartzea. Alde batetik jarraitzen dugu kategoria sozialak uniforme bezala edo finko bezala ikusten, eta egiten duguna da batuketa bat, no? Ez dugu ikusten adibidez zer eragiten dio genero adinari edo zer eragiten dio klase jatorriari, baizik eta bueno, batuketa bat egiten ditugu eta zenbat eta zapalkuntza gehiago, zenbat eta biktima gehiago, no? Eta orduan hor kompetentzia batean hasten gara. Eta intersekzionalitatearen helburua, no? Ez da hori, baizik eta ikusi behar dugu testu ingurua, ze zapalkuntzak eta sistema botereak ez dute eragiten berdin, adibidez, hemen edo Afrika kontekstu batean. Orduan testu ingurua garrantzitsua da, eta beste alde batetik gure esperientziak, bai, bakoitzaren esperientziak ezin dugu ukatu edo kompetentzia batean jarri aber nor dagoen zapalduago. Hor bai ikusten dugu, bueno, olimpiada, no? Zapalkuntza olimpiada batean sartzea nik uste dut ez daukala ateraldirik. Eta beste modu batez jokatu behar dugula. Bakoitza bai ikustea, bere esperientzian posizio privilegioak dauden, eta hortik guazen zerbait eraikitzera. Baina ez ikusiz hori, no? Hor dauka, ez dakit, no? Posizio garrantzitsuago bat, hori, zapalduagoa dagoelako. Eta beste aldetik agenda bat egiterakoan, agenda, no, anitza egiterakoan, nik uste dut eskuzabal politiko bat behar dugu, bai? Ezin dugu joan gure agenda itzi batekin eta bestea joan bere agenda itzi batekin aber nork inposatzen duen edo nork irabazten duen, baizik eta hor eraiki behar dugu gauza berri bat, no? Orduan, bueno, horretarako uste dut kostatzen zaigu, bueno, bestea entzutea, besteare naiz eta ados ez egon baloratzea, ez ukatzea bestearen bai posizio politikoa, bai ideologikoki. Orduan, bueno, kostatzen da. Nik uste dut oraindik gaudela maila teoriko batean intersekzionalitatea eta kostatzen zaigu, bueno, lurreratzea eta benetan nola txertatu praktikan. Bueno, Durangoko jardunaldiak arrakastatzuak izan ziren, alde batetik, bueno, 3000 feministok elkartzea, uste dut hori jada, no? Bueno, lorpen bat. Gero nabarmenduko nuke mugimendu feminista sasoian dagoelako, eta sasoian dago horre oso emakume desberdinak ikusi egin dituelako, eta nik bai azpimarratuko nuke batez ere emakume gazteak egon zirela. Eta uste dut mugimendu oso gutxi no? Atzera begiratzen badute, ikusten dute nola, bueno, badaude, no? Etorriko direnak eta jarraituko dutenak. Orduan niretzako adibidez hori izan zen oso polita eta indarra asko, ezta? Ematen du hainbeste neska gazteak ikustea. Egia da oso interpelatuta atera ginela hortik, oso interpelatuta, eta nire dezio eta nahia da interpelazio hori ez alde batera ustea, baizik eta guazen bai interpelatzera kanpora begira, benetan feminismo deseroso bat eraiki nahi dugula. Orduan, bueno, diskurtso politak ja ez direla bideragarriak eta ez dugula nahi, eta guazen benetan feminismoa errotik aldatu nahi du gizartea, badakigu hori ez dela erresa eta epe laburrean ez dugu lortuko, baina guazen ja gauzak egitera. Eta beste alde batetik, deserosatasun hori barrura begira. Hor bai, bueno, ikusi egin nituen gai batzuk potoloak gure artean gatazkak eta bueno, desberdintasunak daudela eta guazen hori poliki-poliki ere bai lan egitera, batez ere bueno, entzutera besteari eta beti bueno, elkarrekin hitz egiten, entzuten eta gure artean aliantzak eraikitzen.
Etorkizuna begira, erreparatzen badiogu desioak eta nahiak, ni baikorra naiz eta uste dut feminismo etorkizun oparoa izango duela. Alde batetik, desioa bai izango zen antolakuntzari begira jarraitzea, ez galtzea kaleak, ez galtzea mobilizazioa, eta hori erronka bat ere bai izango da, ze azkenean gizarte oso individuala bat dugu, militantzia ereduak aldatzen ari dira eta askotan ikusten ari gara nola militantze individualak arrakasta izaten ari direla, baina kolektibotasuna ezin dugu galdu, kolektibotasuna bai mobilizazioak egiterakoan, baina baita ere adibidez nozioak, kontzeptuak eraikitzerakoan. Kolektibotasuna ez galtzea, kolektibotasuna sustatzea, hori nozio zabalak eta gure esperientzietatik aterako diren nozioak, eta beste alde batetik, feminismoa beti egon da eztabaidan sujetoa, nor da eta nor den sujeto feminista. Eta uste dut hori jarraitu behar dugula beti galdera batean, ikurra batekin, birpentsatzen nor den eta nortzuk osatzen ditugun sujeto feminista hori, eta horrek feminismo bizi bat eta beti mugimenduan dagoen feminismo bat erakusten du, eta bide horretan jarraitu behar dugu alde batetik hori, kolektibotasuna, ez galtzen kolektibotasuna, eta beti susmoarekin, bai? Lehen aipatu dudanez, feminismoa badirudi erresa dela gaur egun esatea feminista naizela, baina gu pentsatzen dugu feminismoa interpelatzen du asko, eta orduan deserosoa dela bai hori kanpora begira, bai barrura begira.